Jose Luis Landeta Ramosen omenezko elkarretaratzea egin dute gore guardian Laudion, aste hartan zendu zen Laudioko behargina laringeko minbizia zela eta. Landeta 20 urte egon zen guardian enpresan lanean eta amiantua egunerokoan babesi gabe erabili zuen. Hemen konzentratu gara salatzeko nire aitaren heriotza, zergatik izan den, amiantoak izan du errua, bere hilketarena, eta oraindik ez daukagu erantzunik, ez enpresaren eta ez osasun agintarien eskutik eta ba hori aurrera eta egun hauetan hasiko gara salatzen eta mugitzen gaia. Nire aitak eramaten zuen gai guzti eta guk ez dakigu berak zelan egin duen eta orain begiratu behar dugu zelan dagoen gaia eta aurrera eraman behar den moduan.